Arinarina dantzatzeko 3 pausu ikasi ditugu. 1, 2, 3, 4 pausuarekin hasiko gara, jarraian mediak eta bukatzeko kuartango puntak. Honekin bukatuta, hasierara bueltatuko gara. Pausu batetik bestera pasatzeko, zubi moduan erabiliko dugun media bat txertatuko dugu. Arinarina beraz, media batekin hasiko gara. Hortik, 1, 2, 3, 4 pausura pasatuko gara, 6 aldiz errepikatuz. Hurrengo pausura pasatzeko media egin eta gero, 2. pausura pasatuko gara, 3 media eginez. Beste media bat eta 3. pausura pasatuko gara, kuartango puntak. Hau ere, 3 aldiz egingo dugu. Kuartango puntak pausutik lehenengo pausura pasatzeko, gauza berezi bat egin behar dugu, baina momentua iristen denean azalduko dizuegu. Has gaitezen arinarin dantza montatzen. Ezkerreko oinarekin hasita media. Eta 1, 2, 3, 4, buelta, buelta, 3, 4. Orain 1, 2, 3, 4 pausura pasako gara. Eta 1, 2, 3, 4 lehenengoa. 2. 3. 4. 5. 6. Jarraian media bat egingo dugu. Eta 1, 2, 3, 4, buelta, buelta, 3, 4. 2. pausua, mediak. Eta 1, 2, 3, 4, buelta, buelta, 3, 4 lehenengoa. 2. 3. Eta hurrengo pausura pasatzeko media bat. Eta 1, 2, 3, 4, buelta, buelta, 3, 4. Kuartango puntak pausua, eskerrarekin hasita. 1, 2, punta, punta lehenengoa. 2. eta 3. punta, punta. Hor geldituko dugu pausua. Jarraian ezkerreko oinarekin hasita eta ezkerrera biratuz hurrengo egingo dugu. 3, 4. Azkenengo 2 puntak eman eta gero, 3, 4 eginez itxiko dugu pausua. Hau ezkerreko oinarekin eta ezkerretara biratuz egingo dugu. Froga dezagun kuartango puntak pausua hasieratik. Ezkerraekin hasita eta 1, 2, punta, punta lehenengoa. 1, 2, punta, punta 2. Eta 1, 2, punta, punta eta ezkerrarekin ezkerretara biratuz 3, 4. Kuartango puntak pausua hasieratik beste behin eta 1, 2, punta, punta lehenengoa. 1, 2, punta, punta 2. 1, 2, punta, punta 3, 4. Praktikatu dezagun beste behin, ezkerraekin hasita, eta 1, 2, punta, punta lehenengoa. 1, 2, punta, punta 2. 1, 2, punta, punta 3, 4. Jarrai dezagun orain, arinarineko egiturarekin kuartango puntak pausutik. Eta 1, 2, punta, punta lehenengoa. 1, 2, punta, punta 2. 1, 2, punta, punta 3, 4. Eta media bat lehenengo pausura pasatzeko. 1, 2, 3, 4, buelta, buelta, 3, 4. Berriz ere, kuartango puntaetatik, eta 1, 2, punta, punta lehenengoa. 1, 2, punta, punta 2. Eta 1, 2, punta, punta 3, 4. Eta media bat, eta 1, 2, 3, 4, buelta, buelta, 3, 4. Jarraian, 1, 2, 3, 4 pausuarekin jarraituko genuke. Eta 1, 2, 3 lehenengoa. 2. Gerta daiteke kuartango puntak pausua ezkerrarekin hasi beharrean, eskuineko oinarekin hasi behar izatea. Eskuineko oinarekin hasita, 1, 2, punta, punta lehenengoa. 1, 2, punta, punta 2. Eta 1, 2, punta, punta
eta eskuineko oinarekin eskuinerantz biratuta, 3-4. Beste behin eskuineko oinarekin hasita, eta 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, eta 1, 2, punta, eskuineko oinarekin eskuinera biratuta, 3-4. Eskuineko oinarekin eta dena jarraian, eta 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, 1, 2, punta 3-4. Eta hurrengo mediarekin lotuko genuke, eta 1, 2, 3-4, buelta, 3-4. Ondo barneratzeko eskuinarekin hasita berriz ere. Prest, eta 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, eta 1, 2, punta 3-4. Eta hasierara pasatzeko media 1, 2, 3-4, buelta, 3-4. Honela, lehenengo pausuarekin berriz hasteko prest egongo inateke. Eta 1, 2, 3-4, 1, 2, 3-4. Kuartango puntak pausuan dagoen zalantzarik ohikoena noruntza biratzean datza. Laguntza gisa, jakin ezazu eskuineko oinarekin hasita, eskuinera biratu beharko zarela. Froga dezagun, eskuineko oinarekin eta 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, eta 1, 2, punta 3-4. Gauza bera gertatzen da ezkerreko oinarekin hasita. Ezkerretara biratu beharko duzu orduan. Prest, eta 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, eta 1, 2, punta 3-4. Eskuineko oinarekin hasita berriz, eta 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, eta 1, 2, punta 3-4. Eta ezkerreko oinarekin hasita, 1, 2, punta lehenengoa, 1, 2, punta bigarrena, 1, 2, punta 3-4. Behin arinarineko egitura ikusita eta praktikatuta, musika motel batekin praktikatu dezagun. Dantzan hasi baino lehen, 6 zenbatuko ditugu. Prest! 1, 2, 3, 4, 5, 6, media. Lehenengo pausua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, media. Bigarren pausua. 3, media. Kuartango punta. 1, 2, 3, media. Lehenengo pausua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, media. Bigarren pausua. 1, 2, 3, media. Kuartango punta. 1, 2, 3, media. Lehenengo pausua.